Tira, gure txapelketaren eta neurri hartzearen momentua bukatu da, eta oraintxe, bai epaimaikidearen eta bai idazkariaren lana egokitzen zaie beraiei azkeneko lanak egitea, eta guztia batu bitartean, eskatuko diogu bikoteei fandangoa eta harina dantzatu dezaten, eta hala lehenengo 5 bikotei eskatu nahi dizuet oholtzara etorri zaitezten fandangoa dantzatzera, eta publikoak ongi etorri egingo diogu eskertuz. Eskerrik asko, zuen kriskitinotxek alaitasuna ematen dute. Eta urrengo 4 bikotei mesedez eskatu nahi dizuet zuek holtzara etortzeko, harina dantzatzera. Eta bien bitartean, saria banatuko dizuen Azpeitiko udal ordezkariak ere hurbildu zaitezten eskatu nahi dizuet. Leire Sarasua, Idurre Zabaleta, Ego Alartzabal eta Edurne Enparan, zuek izan gozerate sariak banatuko dituzuenak, eta alde zuenean behintzat etorri edo hurbildu guena. Eta besterik gabe, azken 4 bikoteak etorri, harina dantzatzera. Txalo bero bat, dantzariago ere.